Donostiako Haurtxoketatik Aste Santuan ondo pasatzeko eskaintza berezia antolatu dugu. Auzo bakoitzeko parke, plaza eta haurtxokoan bertan mugimenduzko eta oso dibertigarriak diren ekintzak aurkituko dituzte. Haurtxoko bakoitzean bi txanda egongo dira, goizeko ordutegian. Lehenengo txanda Aste Santuko lehenengo astea, eta Pasko astean bigarren txanda. Antigua Haurtxokoan berriz txanda bakarra egongo da, Pasko astekoa, arratsaldez izango da. Izen ematea online egin beharko da. Aste Santu paregabea pasa nahi baduzue, anima zaitezte Donostiako Haurtxokoetara.